in the game. Epa lagunok, ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri FIFA 23 eta jarraituko du hemen gure Kaskurrioren kondairearekin Poloniako ligan eta jarraituko dugu gurea egiten alik eta hobekienen moldatzeko eta hemen dena zenbat eta hobeagoa jarri guretzat askoz ere hobeto eta horrela ez dugu entrenatu beharko. Hemen bai vale, noren kontra Jageloniaren kontra. Gauza ahalik eta gol gehienak sartzea aldugun denboran eta gero ja beste gozatxo eta zehatuko gara. Vale. Pasa el escudo. Vale. Amar pase yaren zonaldean, vale. Nugu esentatu gaitezu. Kalman gogoratzeko kanpaina bat. Eta nirea ez, ala? Nolako pasea eta asistentzia benetan nire aukera paregabea ziduzue hor
Gainera bukatu gabe, ez duzu ez da tirorik bota. Oio, eta esatik jaitsi dit media bakatean. La 2,9. Sí, como va, txarto goaz, Atzera gol beharko gara. Eskerrak. Asistentzia bat gehiago niretzat. Kalman. Oso kalman ez gara hon. Jack, gola. Gol behatzi partiduetan eta gogoratzeko kanpaina bat. Vale. Tania gola. Hortzeko jarritzen du gure bolada honarekin gola jartzen. Gure kaskurrio. Oinen azpitik. Batezen ez dut ikusi eta gola. No, ez da. Bueno, atere eta ja amaitu adilean biziko zatia. Ongi. Bitaut, asko kostatu zaigu. Baloia ate barruan sartzea, baina ben, lortu ditu gainera bi horretako morrea. Lau pase zorik eman ditu atzea. Jarritu ezagun gure kaskurrorekin.
Supentzari pase moduan balio duela. Ez jatzen duten, bale, irugarren. Ongi, sortziko mazio. Atanasov. Atana lagunentzat. Eta paregabea. Bueno, mira bakarrik. Hiltzeko segitasun. Makuts kanpora. Sartu da barrura, ez dakit. Jaurtikete bat izan da. Oso ondo. Sortziko magost, a ver. Ja, beste bat sortzen dugun. Rigole izan behar da, Zortziko mazazpi. Bi asistentzia eta gol bat ezagotzak. Kalma. Laugarren lasaitasunaren gola. Pasea zertarako. Patrika nahi zenuen, Sortzi. Niretzat. Bat baten kontra, astindu ongi baloia eta barrura. Pumba.
9,2. Lapurtu baloiatxo. Bueno, berdin da. De asistencia al gol. Gure Gasturrio. Bat, segurazki bai. Jarraituko dugu. Vale, jarraitu dezagun. Ai! Oh. Puntabilitate. Eta honekin listo. Ja, partidua. Rapid Viena. Vale, klasifikazioa. Jarraitu dezagun. Hau taldea potentea. Edo ezagunagoa da, Rapid Viena. Asiste gol batean, bota hiru aldi hori eta sortzeten. Agian hain errez ere ez da izango. Ai. Asistentzia bat gainera. Bueno, tiro bat.
¡Eh! Aukera garbi hori galdu izan ez bagenu. Bueno, atezainak ongi galdu baloia. Vale. Utz eta bat. Kalman. Ez dio hori resistentza moduan. Taldean parte hartu dugu. Ere... erdia bat duzu, Vale, asistentzia. Vale, helburu bat lortu dugu. Ongi askurrio. Este nire sartu zituan. Venga, basatu baloia, mesedes. Bueno, lapurtu baloia, batez ere. Benetan horretarako. Ni pasea bota zertarako. Ja, ez dut kontrolatu duna ningo dut pasea lehen da biziko horretan.
Bueno, bigarrena. Edo hori pentsatu nahi du. Venga ya! Ue! Gaur, puntera alderik ez gabiltza ondo. Ez gara helduko hiru helburuetara. Hor badirudi ez. Europan ez garela. Mira que jota dujo. Baldatu nezazue. Está a punto pelota. Baldatu. Gero, desmarkatzen naiz, paseak txarto. Hala, gola. Sorta apur batek, baina beno. Eta renpon! Sartzen bada ongi, bada sartzen ongi. A ver, ut nazazue pakia. Mesedez. Gol bat. Buruan eman diat esainari. Madarikatuak denak. Partida honetan nahiko hateman nago. -5. Vale, berriro ere. Ongi. Gogoak ditut.
Podolskiren izen ilegala. Ja, garo. Baina horiak ez badiate pasatzen ez da segertatzen, ez da? Eta hola. No de los anales de la historia, tío. En beste goles ditu las hartu, Kalmanek. 6 gol. Anales de la historia, benetan. Gato. Bueno. Gero ez nahi zela saiatzen paseak ematen. Ja. Gero aukerak ez baliatzen gainean nierro izango da. Ui. Bai, gure gol ratina ez da oso ona. Ne! Eta bigarrena. Bolita, tutoaina manduelako. Ba, ez dakiz pentsatu harri buruz.
Joe! Hirugarrena. 30 gol. Tak. Ez momentu hobeagoa. Horrez badut parte hartu gainera. Utze da lau. Asistentzia paregabea. Zueron gizaude Gaskurri hau. Eta laugarrena. Kaskurrio, korrio. Ai, Kaskurrio gure pertsona iriko gokoena zalantzarik gabe. Bueno, bete diogu resistentzia, tiroetan eta gauza guztietan garrantzitsuenak direnak guretzat. Bueno, hasieran kostatu zitzaion golak sartzea. Golak jartzeaz gain, asistentziak ere banatzen ditu. Pim pam, bero oin gaiztuarekin gainera. Hor, erdirak eta paregabea. Zaitik da 71 zenbakia. Zadakit zenbait tokietan 13 zenbakia ezin duela teseinak eraman, baina izan daitezela taldeak batetik 25-era, edo 23-ra behintzat. Kaka.
Bat zenbakia jokalari bat, zer da? Gero ikusi dute zenbakiak, atezinak zenbait jokalari, ja talde exotikoetan eta bar, Bale, baita emetzi zenbakia, Victor Baia moduan, edo zenbakia garoak, ez dut ulertzen. Ez, erango duzu 33 zenbakia. Baina esaterako 17 libra dago, ez 37 zenbakia. Beste bat. Epa! Gero politik izango litzateke denbora bukatzen den jartzea zenbat gol sartu dituzun guztira. Eskoziarekin ez dut izan direla 3, hauekin 20 pila bat. UEFA Champions Leagueen ez dakit zenbat. Ez dakit zenbat asistentzi. Jak! Hori gelditu ezin izan da, mira. Hola, Amar. Hiru golak ni sartu ditu lehen da bizi. Me gustako te ditut ezta. Zen ez dut bet. Bai, esateko ordin zait. Eskoziarekin berriro. Iparraldeko Irlandaren kontra, a ver. Zer egin genezake. Hemen. Gain diru gutxa daukagu, baina beno. Berdin zaigu.
Orain bai. Partidu garrantzitsua. Bueno. Jogatzen dugun bitarten ez gezatuko. Zero bugatuta dago. Gol ba... Aiaz kanpo gainera, Ja gauza normalak ez golda sartu ez, gainera Arias kanpo. Zeratuko gara. Benetan! Are you fucking kidding me? Osea... egiten dizut kriston asistentzia lehen da biziko... momentua hanka sartzeko eta bar, baina ez. Joder. Kaskurrio erreskatera berriro. Astindu eta punto pelota. Deseinak hor ezer gutxe egin dezaki. Hola. Arias campo. Gero, beste desein batzuekin, erruru zukul bat Arias campo. Eta deseina da, ez daki. Unai Simon. Eta ez dago, oso. Aukerak baliatu behar ditugu.
Benetan. Astindu baloia, gogorrago. Eskerrak. Me pasa que de zertarako balio duten. Lehen nire zentzak nitu. Iparraldeko kontra. Y gol de asistencia. Eta gero gol diferentziarako ere ongi dago zenbat eta gol gehiago sartu eta gutxiago jaso. Zertarako eman, Bueno, bintzat ez da jartuk bat izan. Bueno, saiatu behar. Vale, Copa Europa. Vale. Eta jarraitzen du hor gorenean.
Hori ez. Hamabi gol. 10 asistentzia. Berrogeita bat gol. Oazen Gaskurrio. Yes, hori. Gliwice. Eta hori zergaitik. Batzutan jokoa gauza errorak egiten ditu. Historia noletan, baina zergaitik. Ezin sinestu. Ezin dut sinestu. Aukera garbi izan eta kanpora bidali. Bala ez da sartu. Benetan kalma, ni nagoen tokira etorri behar zara. Vale. Garrantzitsua gola sartzea. Taldeare laguntzeko noski eta gure estatistikako betzeko. Uban Gaskurrio. Juegos campo.
Ez, Juanzu. Niru txipakia. ¡Joder! Batzuetan ni azaltzen zinekin. Ya. Vale, asistencia. Calma. Calma. Ah, gelditu datela baloia. Ai, que explosió. Pues sorte txarra. Joe. Horrelako paseekin ere nola helduko dira baloiak. Edo jokalariak, edo, bueno, berdin zait. Zortziko magosteko abertu behintzat. Baloia,
baloi aurrera, mesedez, aurrera baloia. Vale, ongi, 8,7. Penalti. Txak bestaldera. Egin dezaten nahi duen moduan, Area barru arte joan daitezela eurak bakarrik, nahi duten moduan. Erregateatzen zehatzegatik. Hirugarren, hat-tricka. Baloia niretzat. Hogeita hamasei. Inores egon lekuan agertu eta gola. Izate puntuak gordeko ditugu.
Va, sí. La UEFA Europa Champions League. A ver. Ah, Europa Conference League. Vale. Bueno, berdin da, guazen aurrera. Ya está, oso garrantzitsua izango da. 3 puntoko alde ateratzeko. Kaka. Vale, hau izango litzateke talderik onena. Itxaron. Ez da joko eskampo izan. Inpetzen duen baiet. Vale. Bekoak gautzi du joko eskampo. Izango dugu. Venga, remata tú. Venga. Ya.
Lehenago bukatu behar dira jokaldia, joe. Txartela da hori, Txartela. Txarte gorri ez dakiz, hobeto gure txat. Ah, vale, bai. Zu momentu txarran sartu da. Benetan. Zin zara joan zu aurrera eta jokaldea bukatu. Ahí estem badugu berdin zego beste guztia. A ver. Vale. Eskerrak.
Venga ya. Venga ya. Bueno, irutautz goazelako. Baina partidu garrantzitsuetan kale egin dugun hau ezin dugu kale egin. Ba. Bait faltaren bat sartuko dut. Nik botata? Ba, orengo esango nuke ezetz. Venga, azken aukera bat izan behar dugu. Lapurreta bat izan beharko dugu. Ez dugu lortuko. Garaipen garrantzitsua. Esan daiteke zelkatu garela. Vale. Rakou. Zer gertatzen den orain. Derbi bat edo. Long game. Gure kaskurrio.
Bueno, saiatu beharra ganeuka. Bueno. Vale, Guanzu. Lehen abizu moduan ez da txarto joan. Makut. Bueno, horrela dago idatzi, eta ezakin nolda bere pronunciazioa, baina... de zer izan ala. Vale, lehenziko tiroa hiru toinen artean eta barrura. Benazo. Kovacevic. Itu baru.
Ay. Ay. Venga, vale, apúrtalo ya. Corre, corre. Gurea da. Errekorra. A ver si nolako golatxo. Ez el duk berriro ere. Paso. Ni horrela esan dut. Bai, bia gainera.
pena hori ez dela sartu. A ver. Balurrian gaude. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela eta hurrengoan gehiago.